Euskal neska askorentzat asteburua ezin hobea izan liteke. Realeko Belar Hokeiko neskek liga irabazi dezakete eta egoera berean daude bera-berakoak ere. Joan den larun batean ihes egin zien aukera gauzatu nahi dute etzi. Castron irabazten badute, taldearen historiako aurreneko liga lortuko dute. Els aurkari zuzenak egiten duela. Azken jardunaldia da. Matxalen Ziarsolo eta Eli Pinedo partidua jokatzeko irrikaz daude gainerako taldekideak bezalaxe. Baina, bueno, egia da, matematikoki ez dugula irabazi oraindi eta partidu bat jokatu behar dugula eta garrantzitsua dela irabaztea. Gogor, atera behar gara kanpura eta bueno, partidu desente bat egin gure peinakin etorriko diela danak Castrora eta bueno, irabazi behar dugu, bai. Guk uste honik hau zela pizka irrikitan ja partidua jolasteko, ez? Bueno, zapatuan irabazi ezkero, lortuko dugu eta bueno, izan historikoa da eta azkenian jolastu dozuen kompetizio guztiak irabaztia, ona da, gustatzen jaku.